Bilduren programak eta ildo politikoak min egiten die egungo eredu injustutik etekina ateratzen duten sektore askori, eta bereziki estatu bati, estatu Espainiarrari. Izan genuen Euskal Herrian, ta Europan sortzeko ditxa, ta horregatik txalapartata, gaita kanpainan gabiltza. Nola Europarrok eraikitzea degun egun golan gintza, musika denak errespetatuz marraz dezagun anitza. Bi modeloen arteko lehia daukagula. Bata, lurra eta langileak esplotatzen dituen modeloa. Bestea, lurra eta pertsonak maite dituenarena. Beraz, igande hontan, egin ezagun gure aukera. Alde batetik, baditugu lan erreformak, murrizketak, bankaren erreskatea, kutxen privatizazioa, aberatsen aldeko kontrarreforma fiskala, eta azpiegiduren eraikitze hori da modelo bat. Gainera, orain dela gutxi jakin dugu, PNV-ek, PSOE-ek eta PP-ek bankuekin milioietako zorra daukatela. Orain ulertu dezakegu zergatik babesten duten bankuen privatizazioa. Zergatik kutxaren privatizazioa. Bestetik, EH Bilduren modeloa dago. Hau da, kapitalaren aratago, diruaren aratago joango dena. Pertsonak bizitzaren erdigunean jarriko dituen modeloa. Ez dakizue gertatzen zaizue, baina nahi egunotan komunikabideak begiratuzkeo, ingurura, elitetara begiratuzkeo, amorrazioa jota ibiltzen naiz. Batzutan bakarrik hitzeiten ibiltzen naiz ere amorrazioa jota etxean. Baina etxetatikan kanpo atea behar dugu, lantokietan, kalekantoietan, non nahi lapurroiek gure aserrea ere lapurtu ez diezaguten. Isilin nahi gaituzte, hotz nahi gaituzte, mobilizatu gabe nahi gaituzte. Eta hoien helburua da, 25an jakinda beak bai eskuina bozkatzea juten dela, guetxen gehatzia. Beraz bozkarako aukera hori ere, zoritxarrez hemen Euskal Herrian lapurtu izan diguten hori, oraingoan ere lapurtu nahi digute, esanez, ez dela biharrezkoa Europara jutian, ez dela gauza gehiagirik erabakitzen, edo datorkigun guztia, beste erremeioik, ez da hola hori guztia bideratzia baino, gezurretan ari dira, lapurtu nahi digute erabakitzeko eskubide hori. Baina Madrid eta Pariseko troikei esan behar diegu, gatazkaren konponbiderako bai ala bai entzungo gaituztela eta mugiaraziko ditugula Bruselan. Ukatu nahian dabiltza pausorik eman behar danik, baina Euskal Herritarren nahia berriro ere ezin daiteke gelditu, eta Bruselan egingo dugulan gatazkaren konponbidea ere bideratzeko. Beraz, Madrid eta Parisentzat mezu argia jai dute, eta arituko gara Bruselan esaten, 25 urtez dispertsioa eta urruntze politikak 16 hildako eragin baldin baditu, eta 100 zauritu ere familiartekoen sufrimendua areagotuz, erantzukizunak exigitu ingo ditugula. Herri bat izan gara, herria gara eta izango gara. Eta izango gara gure etorkizunaren jabe. Erabakitze eskubidea ez digute emango, ez dugu baimenikan eskatu behar. Eta independentzia zinbesteko dakagu bizirauteko herri bezala. Beraz, area ere bagoa, bozgoragailura erabiltzeko, gure erabakitze eskubidea gauzatzeko eta herrigintza, euskal herrigintza hori errealitate bilakatzeko. Chao, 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 chao,
eta herrien erabakitzeko eskubideari. Esan ez, bakearen etxaile.